Korrika izango dugu hizketa gai urrengo minutuetan, aurreko astean eman zuena ekak jakitera ibilbidea zein izango zen, beraz jakimin handia pizten duen gaietako bat edo galderetako bat argituta gelditzen da, noiz pasatzen da korrika nire herritik. Baina korrika ibilbide bat baino gehiago da, eta horri buruz hitz egiteko hemen dugu aekako Debagoieneko zuzendari, Oskar Elizburu, ongi etorri Oskar. Berdin, eskarrik asko. Bueno, ibilbidea inda da, kostako zan, urtero edo itxen aldiro moduan, ez da? Bai, bueno, ez da izaten erreza, komplikatzen da, nundik hasten den arabera, ba, gero hiriburutatik eta pasatu behar da, eta bueno, herrialdetik herrialdera, hainbat ibilbide egin daitezke eta urtetik urtera aldatzen da, gero dana denboran sartu behar da, hori guztian neurtu behar da, kilometro aldaketa bakotxen argazkixe ateratzen dugu, gero hori sartzen dugu APP-an, bueno, lan handixa da, gero eskualde guztioen nahi dugu leku guztietatik pasatzia, eta hor, ba, irizpide batzuk sartu behar dira, eta korrika batetik bestera ba, desente aldatzen da ibilbidea horregatik. Korrika 11 egun hartuko ditu, 2022an, 22. Korrika hain zuzen ere, 2180 kilometro, bada zerbait, Debagoienari dagokionean, apirilaren batean, helduko da gurera, Bergaratik sartuko da, eguerdi-eguerdian, ordua beraz bikaina, ez gaude kejatzeko moduan. Ez, benetan horretan, suerte handia eduki dugu aurten, ez da pasatzen den herri guztietatik, baina behintzat pasatzen den herrietatik oso ordutegi ona da, ez, ostirala izan da. Ba, hainbat ikastetxeetan, eta, bueno, jente umiak eta mobilizatzeko aukera da, eguerdia da, eta orduan horrekin nahiko pozik, espero dugu eguraldi izak be laguntzia, eta horrekin arrakastatxo izatea. Hori da. Aipatu dut, Soraluzetik helduko da, Bergaran sartuko da lehenengo, gero Arrasate, Eskoriatza, Atxabalta eta Leintz Gatzaga. Pentsatzeko da erdigunetatik pasako dala edo? Bai, bai, beti ibilbidea ia zehaztuta daukagu, beti pasatzen da normalian herriko plazetatik, justo bost herri hauetatik beti pasatu da erditik, eta bai, bai, normalean, gainera Arrasaten bueltatxo bat behingo dugu barruan, eta, bueno, pues... Festa. Festa, ia nolako festa dan, egoera honekin. Hori da, hori da. Hori azkenengo unera arte ezingo dugu argitu, baina espero dezagun, korrika itxeko aukera izatea. Zenbat kilometro dira Debagoienean, zenbatuta daukazuenez jakingo duzu, Ba, 72, normalian 60 inguru izaten dira, bai, eta urten ia erdira, ero, bueno, pizkak itxora murriztu da, hain zuzen be, ez dalako pasatuko ez Antzulatik, ez Oñatitik, ez Aramaiotik, eta ez Elgetatik, justo periferiako errixak dira, eta gainera kilometro gehixen behar izaten dagoena, ba, bueno, distantzia gatik, ez da? Bai, aekatik jakinarazi duzue, otxailaren batean zabalduko dela, ba, kilometroak erreserbatzeko aukera. Ez da lehenengo aldia korrika egiten dela inundik inora, eta baina, bueno, gogoratu, nola izaten da kilometro reserva hori? Bale, bai. Kilometroak diruz laguntzeko, zabaltzen dugu epia, batzu ja deitu dute, neskero. Abai, eh? Bai, bai, ondala hilabete bai, batzu, bai. Dana dala, ba, bueno, normalean zabaltzen dugu bulegoa, eta arduradun batek hartzen du horren ardura, hain zuzen be, ba, bueno, apuntatzeko, nun, nor, eta gero, ba, herriko batzordeetan erabakitzen da zein zezati egin, normalean hemen Debagoienean oso arrakastatxua egizaten da, eta askok laguntzen dut dituzte kilometroak, eta kilometro bakotxean, ba, batek baino iso hartzen dago parte normalian, batzutan lau bost zatitan zatitu behar izaten dugu egin zuzen be, eta, bueno, horren ezera ia zabalduko dugu, bai, otxailaren batetik aurrera, eta horretarako, ba, bueno, Euskaltegiko telefonora deitzia baino ez dau, pero arrasate@aeka.eus ezelera idatzi, eta guia jarriko gara harremanetan beraiekin. Hor protokolo bat dago, bakoitzaren datuak hartu, eta ba. Eta gero, normalean, ja, herriko batzordeak esertzen direnean, han erabakitzen da, ibilbidea nola banatu, batzutan sosketaz, beste, bueno, batzordean bertan erabaki alizaten da, normalean. Bulego aipatu duzu, arduraduna, zelan dituzue gauza hauek, ja bideratuta? Ba, hor arazuak euki ditugu, erdi bideratuta genukan arduraduna, eta azkeneko momentuan, ba, aukera barik geratu da, eta oin deialdi ezabaldu dugu, ordan, bueno, aprobetsatzen dut esateko, ba, deialdi horretara, Euskaltzale
korrika sale, euskara sale batek aukera baldin badauka horretara izena emateko, ba, jartzeko harremanetan gurekin, nahiko genuke, ja, alba da hurrengo astean, edo bentsat, zazpitik aurrera lanean astea. Bueno, lagundu nahi dugu pixka bat, zer egin behar du arduradunak, zer eskatzen zaio, zein da bere egitekoa? Bai, normalien da, hori, kilometroen kudeak eta, gero lau herriko batzorde berak kudeatuko ditu, beste bostak irakasleon artean banatzen ditugu, bestela gehiegi eskolan izango litzateke, eta gero ba, bilera, Gipuzkoa mailako bilera batera joaten da hilean behin, eta koordinazio guztia zertzia, herri guztizietakua, ba, adibidez, kulturalerako eskariak egitea, diruen kudeak eta hori guztia pizka berak itxen dago. Oso ondo, argibide gehiago, AEK-an emango dituzue. Hori da. Bueno, asko dira ere, kilometroa bertan edo diruz lagundu beharrian, ba, gustuko dutenak, asteburu hori hartu, eta banoa ara edo ona edo leku aldatuz, eta aukera hori ere badago, ez da? Bai, badago, beti ere, norberak nahi daben lekuan agian ez da izaten aukerarik, bai? Ez da erreza jakiten, zein lekutan lagunduko diren gehiago gutxiago urtetik urtera aldatzen da. Ba, egongo dan premia legia, betetzeko distantziaren bat. Beti izan da, ba, Nafarroan, eta ba, baina Nafarroan be, tokiaren arabera, ba, desente betetzen da, eta gainera, aurreko korrika edizioetan, kilometroak hartu dituztenei, danekin egiten dugu kontaktu zuzena, oin egingo dugu, orduan, haro, gehienek errepikatzen dutenez, ba, ibilbide gehiena erdi beteta egoten da, ezta? Orduan, ba, bueno, gero hor saiatzen gara, ba, bueno, birbanatzen eta hori guztia. Baina deitzia dauke eta guk jarriko ditu kontaktuan, Adibidez, Oñatiko batzuk ja jarri ditute kontaktuan Nafarroakoekin, ba, nahi dutelako asteburuan eta gero asteburuan nahiko eskatzen den gasoia izaten da, gasoia izaten da. Hori da. Ja, gero zaitasun handiak egoten dira, ba, ez dakit, demagun martitzen gau baten goizeko lauretan, ba, zailago da, nundan arabera. Bai, bueno, aurtengo leloa hitzekin da, zergatik hitzekin, ziur, Donostian amaieran irakurriko den mezu horri horrek, horre lekukoan joango den mezu horrek izango duela zer ikusia, baina ze aurreratu dezakezu, zergatik hitzekin? Bai, hitzekin, bueno, guk AEK-an egiten dugu horako hausnarketa bat, korrikatik korrikara, korrika bat bukatu orduko urrengo hilabetean hasten gara urrengo korrika diseinatzen eta egiten da horrelako hausnarketa teoriko bat zer nahi zein dan nahi dugun barriatu mezua eta zertan ero inziditu nahi dugu ero eragin nahi dugu. Hor hitzekin biak hartu genituen ze hitzak egiten gaitu, hitzak eta hizkuntzak ematen dozku guri euskaldun moruan gure ezaugarria zein dan. Baina beste alde batetik, hizkuntz komunitatea ekintzek osatzen dugu, ez? Ekintza barik eta euskarazko ekintza barik zinetek ezer izango, orduan euskaldun izan, baina ez erabili ero ez ekin gauzak euskaraz, suposatuko luke galbidean joati, ez da? Orduan normalizazio hori begira eta bultzatzeko bide horretan ba, ekimenaren beharra ikusten dugu. Proaktibo izatea. Hogeita bigarren korrikako bideoklipa ikusten ari gara, horrek ikusten ditugu gazteak, aukeratu dituzue, kantua bera ere oso politxa, nola ez, baina ikusi, ere ba, beste kultura batzuetako jendea, ez da, hartu nahi izan dituzue kontuan? Bai, egisa esan, beti euskaldun hitz horrekin beti egon da olako polemika, zeintzu gara euskaldun, euskaldun gara euskara daukagunok, eta euskara erabiltzen dugun. Dugunok, ezta? Euskaldun hori izan nahi da. Euskal Herriera ero danako, ebiru munduko beste leku askotan ere, bada jentia ikasi dauena eta erabiltzen dauena, eta horiek ere euskalduna dira. Eta gainera, ekiteko euskararen alde, zer gobe bere hizkuntza erabiltzia, baina orduan hori da eskatzen duguna, ez? Proaktiboa izatia eta benetan saiatzia erabiltzen eta gauzak euskaraz egiten, euskaraz bizitzen, ez? Korrikako kilometroak erreserbatu daitezke, diruz lagundu daitezke, korrika beste modu askotan ere lagundu daiteke, bai. Korrika laguna kanpaina hortxe dago, arropak erosteare uste dut denda martxan dago, bai. Konta iguzu? Bai, bueno, erroparena, bi hiru modu dago erropak erosteko, bata da, iburutan eta dauden dendetan,
normalean ostegunetik zapatu gauera egoten dira zabalik, eta bertara joan da erosi, ba, ez dakite. Gero beste alde batetik, euskaltegian bertan, ekitzen ditugu pakete zera batzuk, bueno, kutsa ero esaten dena, eta salga daukau, arrasaten momentu honetan euskaltegian badakau. Eta beste modua da internete bidez, be. Internet bidez be, sartzen zara webunean, eta egiten dituzu eskarea, bertan dago, ba, bueno, edo zein den da, online bezala, ba, berdin posizionatzen dago. Oso, eta hori, ja martxan dago. Bai, ja bete bat, ero. Mm-hmm. Gero hortik aparte, bueno, korrika laguntzaile dago. Korrika laguntzaile da, zuk ematen diozu korrikari 12 euro, eta pin bat ematen dizute, hau bezalakoa. Eta txartel bat, txartel horrekin, hainbat abantaila dituzu, bai denda batzutan, leku batzutan, gehi zozketa batzutan sartzen zara. Barkatu, eta zuzenean jasotzen duzu, korrikaren inguruko informazio guztia, buletin bat, astero. Astero egiten den zozketa horietan be, ba, parte hartzen duzu, egiten duzunetik, eta hori egiteko ba, euskaltegi datorzea baino ez dago, edo nahi izan ezkero internetetik be gauza bera, egin daiteke. Eta gero, korrika lagun, ba, sobrea banatzen ditu dendaz, tabernaz, eta edo zein ekarpen egin daiteke, eta webgunetik be ekarpenak egin daitezke zuzenean, bai bizun bidez, bai, bueno, bertara saltzeatu eta nola lagundu oso da bidea errez. Bai. Azkenengo galdera, korrika beti da berezia, baina aurreko ezen izan zan egin, pandemia tarteko ez dakinik horrek indar, ilusio edo berri edo gehiago emango duen aurtengorako. Bueno, beti, nola biziltzan zenuten tristura, gertatutakoa, eta nola dauzatu dut erain? Ez dakiko izango duzu, baina bultza kanpaina egin, bultza euskaltegiak kanpaina egin genuen, eta bueno, orduan behon nintzen hemen azaltzen nola lagun ziteken ez da, ba, bueno, ez da berdina, kanpaina bat, diru bat, soil bat egitearena, edo korrikarena. Korrika ez egitea oso erabaki tristea eta gogorra izan zen, ez? Eta orain ba ilusio handiakin pentsatzen genuen hau izango zala mundiala, hau dana astuta egongo zala oinezkero, bai, asko bueno, pasatuko genuela sekula baino hobeto, baina bueno, ez dakigu benetan korrika egingo dugu, hori fijo, baina zenbaterainoko jendetsua izan aldan, bai. Eta hori ondiok ez dakigu, egoeraren arabera erabaki batzuk hartu beharko dira, baina bueno, egingo da eta egingo dira kilometroak eta egingo dira lekuko aldaketak eta hori guztia, ba aukera guztien arabera. AEK bera zelan dago? Aurrekoan bueno, diru bilketa bat egintzan, ez da korrika noski, nola zabiltzate gaur egun egoera zein da? Ba, egia esan egoera hobetu eginda. Zorionez azkenengo urtietako jaurlaritzakin eta baita Nafarroko gobernuakin egindako harremanetan apur bat hobetu da hemen EAen desente eta ibilbide bat izango dugu lau urtetan desente normalizatzeko eta Nafarroan ere pausotxoren bat ero eman da. Iparraldean oraindik ere antzerako dabiltza, orain dela hiru urtetik aurrera ero ez da egon. Ondiok beharra dago normalizatzeko, ze klar, gu normalizatzekotan AEK osoan edo normalizatu eta ez EAeko zera euskaltegia bakarrik eta langileok bakarrik, ez da. Orduan horregaitik behar da ondiok ere korrikaren laguntza, diru sarrera, baina bueno, esperantza da hemendik nik espero dut ezautzia korrika potente bat, baina ez dirua biltzeko. Premia hori gabe, ez da? Bai, hori da. Bakarrik sustapena izateko, euskararen alde egiteko, eta parte hartzeko, eta bueno, ekimen hori bultzatzeko. Oso ondo, ba, Oskar Elizburu estimatuta dago bisita, lana asko dago hemen oraindik egiteko, asko indozu, baina asko dago egiteko, eta deialdi eginda dago, jarraituko dugu, bueno, ba, egiten dituzuen, eta ematen dituzuen abisuak plazaratzen. Hori da, betiko moduan, zuekin harreman zuzenak egiko dugu, emango dut zuegu batzar guztiekin berri noiz izango diran, eta hori, bueno, deialdi zuzenak egingo ditugu, betiko eragileekin, baina baita zuei horren, emango dut zuegu horren berri, eta jarraituko dugu. Oso ondo, ba, mila esker bisitaren gatik, hurrengora arte. Zuei.